Kaixo, eguerdion, denoi, eskerrik asko, etorri zareten guztioi. Gure lagun edo senide bat hiltzen denean, elizakoak ez garenok, eta beste bizi bat dagoela sinisten ez dugunok, modu bakarra daukagu, joan zaiguna gure gogoan dagoela adierazteko. Joan zaigun hori gogoratzea da egin dezakegun gauza bakarra. Eta hori da, gaur ekitaldi xume honekin egin nahi duguna. Orain dela gutxi joan zaigun, Jon Garate Katalo gogoratu. Eta hark utzi duen utxunea. Batez ere, bere amari utzi dion zulo hori minutu batzuetan bete. Gure gai, gure nahi honenaz. Bertso pare batekin, hasiko dugu. Bihotza bala duenak, alako mundu estuan, bere amets handientzat, ainalekurik ez duan, sinisten ere zaila zait, zein nabilen kantuan, baina bizitzak kolpe bat eman zigun abuztuan. Luzaroan iraunarren, minean ta disgustuan, eskerrona nahi genuke ipiniaren lekuan. Eskerrona nahi genuke ipiniaren lekuan, eta katarsia egin babesa hartuaz guan. Kontra esan ta gatazkak, oinarri dira finean, gizartearen muinean, ta norberaren minean, teoria jakinarren, borrokaren gordinean, gutxik aguantatzen duten, ta igabeko ezinean. Alaxe aritu zinen, militantzia finean, barrua zartatu arren, Katalo joan zinenean. Barrua zartatu arren, Katalo joan zinenean, jotake jarraitzen dugu zure amets berdinean. Ezker Abertzaleko kide batzuk ekitaldi honen bidez azpimarratu nahi izan duguna Jonek urteetan zehar egindako lan guztia da. Beste garai batzuk ziren haiek, 80ko hamarkada, 2000koa, mende hasiera, eta garai gogorrak ziren. Eta han egon egin behartzen gazte mugimenduan, presoen aldeko mugimenduan, ordu asko sartzen, ezeren truke, edo egurraren truke, behin baino gehiagotan. Bere omenez ohorezko aurreskua.
Lanetik irten eta kamarero ibiltzen zen, bai Elgoibarren, bai Arrasaten, herrikoan, jaietako txoznetan, handik bere musikarako grina, ez edozein musikarena, euskal musika maite zuen, eta zenbat eta gogorragoa gehiago, bere zaletasun horren adibidea orain entzungo duguna. Zaldeon. Ba. Denbora aurrera doa, eten gabia, mendetan barrena. Uste gabia, aberririk gabeko herri, zapaldua, bandera ez da mugitzen, haizerik ezean. Sasietan barrena, gure bizia, gauaren gotorlekua, gure aberria, ezintasunaren ahotsa, ahots iluna, amorru biziaren maitasuna. Elkartu gara berriz, elkar besarkatzeko, maite zaitxura lauzegi esateko. Bizi osoa baturik, inoiz ez apaldurik, kate guztiez libre, askaturik. Elkartu gara berriz, elkar besarkatzeko, maite zaitxura lauzegi esateko. Bizi osoa baturik, inoiz ez apaldurik, kate guztiez libre, askaturik. Askaturik. Joandako lekuan lagunak egiten zekien, esaterako Uruguaien. Elgoibarko ieslaria den Josu Larizekin egon zen hara egindako bidaian, eta bertakoek oraindik gogoan dute. Catalito, siempre te recordaremos con mucho amor y alegría por todo lo compartido. Un fuerte, fuerte abrazo de parte de la familia uruguaya. Josu no, kaixo Catalito, eta omenaldi hortan zahazten guztiei. Bezarka bero bat
Uruguaitik lagun eta adiskideo partez. Beti egongo aiz gure bihotzetan eta Uruguaiko bazterretan. Askatasunaren haizea bihurtu aizelako, lepoan hartu eta segi aurrera. Maite zaitugu, bezarka bero bat bitxorieri. Gora guta horrok. Euskal preso politikoen dispertsioa bere zorrotzenean zegoenean, 100 kilometro egiteko prest agertu zen Mirentzien furgonetak idatzen. Eta hauek ere gogoan dute eta gaurko ekitaldian ere euren oroitzapena gurekin elkarbanatu nahi izan dute. Zenbat borrokak abitzen den zu bezalako hutsune batea. Ez genuen hitz egin hauek esan nahi. Ez genuke egon hemen egon nahi. Zurekin lanean egon nahi genuen. Borrokan jarraitu nahi genuke. Burkideak garelako aurretik ezagutzen bagina ere, 2006an sortutako txofer solidarioen taldean, zu eta Miren beste asko bezala, ezagunen bitartez gure artean hasi zineten txofer modura. Ez, hori baina gehiago lagun modura espetxeetara senideak hurbiltzeko. Orduak beharko genituzke zurekin partekatutako guztia azaltzeko. Bidaiak, okerkediak, bidean hitzaldit eztabaidak, ezin luzatu, lagun asko bai daude zuri agurra egin nahian. Dei bat nahiko izaten zen, naiz eta presaka izan, martxan jartzeko. Zurekin beti kontatzen genuen, sekula ez gendun ezetzik jaso. Izan bidaiak egiteko, izan montxorra egiteko, edo gaztetxe barran zerbitzeko, laguntzeko, bazen eta herri honegatik dena ematen duten alde bada katalo beti hor. Hasi ginenetik, mezu batekin joaten ginen gure furgonan, azkena aterarte. Gu beti hor. Ez dudarik izan, hor jarraituko dugu, amnistia lortu arte. Hori bai, zuk utzitako gutzune handi batekin, baina zuen mekauen diosa gurekin. Nork esan behar zizun zuri ezin zenuela egin, nor zen ausarta esateko ezinela iritsiko, hori bai, ez zendun erraz jartzen, beti zenuen abenturatxon bat. Zurekin bide hau partekatutzea plazer bat izan da. Beltor Bretxek esaten zuen, ezinbesteko goietako bat zara, ongi egan libre. Asko eman diuzu, eskerrik asko eta betirarte. Katalo, agor eta ohore lagun. Bakardadea sentitzeko beldurrak behartzen nau egun ontan barneko ateratzera. Nerekin zaude naizta soilik bihotzean, laizter elkartuko gara izarra laiago batean. Ez dut galduko itxaropena, naiz da zu ez edo zure zaina.
azkenean paradisua iterri bilakatu zen. Ez dut galduko itxaropena, naiz da zu ez egon. Zure zain naiz, ez dut galduko itxaropena, naiz da zu ez egon. Zure zain naiz. Gazte mugimenduan hasi zen Katalo, gaztetxoa zenean. Ausardia, ekintzailetasuna, 11 bertute, argi, erakutsiz. Garai hartako kideek ere, istorio asko, abenturak, desbenturak, gau alai eta tristeak denetarik izan zituzten. Eta bere kide izan zirenek, oroitzapen horiek bizi-bizi dituzte. Euren hitzetan entzungo ditugu. Zu Katalo esan zenun bezala azkenengo aldiz hemen, saia itxe jata hau irakurtzia. Txikitatik ezagutu ginen Katalo zure beta horrekoekin eta bertzotan. Oizmendin, Txuribeltzen, ere egote ginen askotan. 1995 urte inguruan, gogoratzen dut herri bat asundan manifestazio baten, Txok, Maiabik, esan zigula laste jarrai sortzeko adina sakaula. Eta urte horretan bertan sortu genuen jarrai Elgoibarren. Zuk eko zentxuna Katalo 15 bat urte, eta guk 13 bat edola. Ilusio sartu genuen erabaki haura eta urte gogorrak izan zian. Goratzen gero premilitantzia txapa ere sartu zigutela. Eta gerora gure lehengo topaguniak ere etorri ziala, Oiartzunen, 98an. Goratzete guraldi eskazain zigula eta denda guztiak urez bete ziala. Eta gero kas baten kontzertuan ostean, gau pasain da gero tokatu zitzaigula karparraloia garbitzea, una maravilla. Gero etorri zian beste topagune pila bat, bilerak, margoketak, kontatu ezin dian gauza asko. Gero ere Arrasateko herrikora parrandan joan eta alezu jartzen zenigun, Arrasaten. Jende guztia zarataka, demala hostia. Eta zu abesten, alezu abesten barratzean, me encanta esaten. Horrela pasatu behin ditun urtearek eta ondo pasatu behin ditun gaiera. Zerrik asko Katalo. Baina, bueno, urtiak ez dira alperri pasatzen, zuritoko zitzaizun gazte antolakundetik jubilatzia. Eta Elgoibarren askotan gertadana gertauzan. Jarrai bukatuta, haikan denboraldisa pasauta, eta segin jarraitzeko inorrerez. Eta zuk hori ezin zenduan onartu. Zuzinan modua gaitxik, herrisa ikusteko zaukasun modua gaitxik, ez egotia inorratzetik jarraitzeko prez ezin zenduan onartu. Eta gainera admititxo ingo du, zaukasun jendia arrastratzeko gaitxasun bat oso jende gutxiri ikusi dotzatena. Eta hondikan gogoan daukat, txuriko parranda bat, goizeko ordu txiki hoiek, mundua konpontzen azten gerana, eta zu irribarre horrekin, nola konbentzitzu ziguzun batzuei, irribarre handi horrekin,
Eta batzuk esan genduan, zeba ez, venga, sartu ingo gara, segin hasiko gara. Ez genekigun oso ondo nun sartzen gintxuzun, ginean, edo igual bai, ez da. Eta hola hasi ginen segin, berriro ber sortu zan, herrixa, eskumakoa zan herri baten, Jangoikoa eta Legezarran aldeko herri baten, gazte batzuk sartu ginen eta kontrabotere hori sortzen edo indartzen hasi ginen, berriz be. Sortzen edo indartzen dinot, ez ginalako ez lelenak eta ez momentu horretan zeuden bakarrak. Eta hola ingenduan aurrera. Ez? Eta gainera lortu genduan denboraldi luze baten, gazte antolakundia eta ikasle mugimendua bebai, generazio pasatzia. Eta guk klaru daukagu, garai horretako jendeak klaru daukagu. Guzti hori lortu genduan beste jende askon laguntzatik, baina zuria gaitxik batez ere. Takat rekuerduan zure esaldi bat, imaginatzen dut jende asko kentzungo zizuna askota, baina zan, gutxi gara, ona gara, bagoaz aurrera ikese jodan. Eta hola, urtetik urtera, hola ingenduan aurrera. Ez? Guzti horrek, urte guzti horrek inzizun guretzako, jende askontzako helduleku bat izatia. Helduleku bat, zeba zu orduan ja askatasunan zeuden. Itxen zenduan lana, kriston lana itxen zenduan, baina beti hartzen zenduan tarte bat guretzat. Eta hori hasi berri dan jendiantzat importantia da. Tarte bat hartzen zenduan, bai, eta erakutsi ziguzun ze ona zan, ze ondorio on zitsuan komunidade bateko parte izatiak. Eta horretarako erakutsi ziguzun lehenengo gauzia izan zan, gure kontzientzia hartzia, gure kapazidadiataz. Bai, eta erakutsi ziguzun, ze ona zan ere bai, herri baten, lehen ezagoten bezala, eskumakoa zana, kontrabotere horretan egotia eta komunidade bateko parte izatia ze ona zan. Ezagotena, lehenengo izan zen, gure kapazidadian sinisten, eta gerora lan ordu pila sartzen. Plangintzakein, eztabaidakein, grebakin, kartelakin, pintadakin, karretera mosketakin, eta bronka bat edo beste eukitzen, bebai, ingendun komunidadea, porque, bueno, ez geren gainauko. Mala hostisa pixka bazeukazun, prontua bazeukazun, edo bageunkaun. Ez dakit zein dan hitzik onena, porque parian zaukasunak ere ez ginen motel gelditzen horretan, ez? Eta, jode, guzti horretan ere librada edo beste euki genduan, gat reguerduan, dei bat edo beste egon ziala herri honetan, auta bestia pintadak itxen dabiz, junkale horretatik, jun bestetik, eta gu ordurako bertan ez, eta bueno, behintzat ez ziguten harrapa, ez? Eta hola konturatzen ginen gure artean, gero berbetan, tabernan geundenian, ez gen bizela horren gaizki, Elgoibarren be ez gen bizela horren gaizki. Azken finean deitzen zabanak bagenek egun zeintzu zian, eta urduritzen hasi zian. Eta urduritzen hasi zian gero eta jende gehiago antolatzen egin alako. Bere garaian esaten zen, elkartasunetik konpromisorako salto hori egin da zeholako herri honetan. Gero eta gazte gehiago antolatzen zian. Gero eta gehiago juten ginen manifetara, gero eta gehiago parte hartzen gendun herriko gauzetan, gero eta gehiago juten ginen topagunietara, eta hor zuk bebai zure papela bazeukazun. Zeba, ez geren gainauko, bazeudeten kuarria bat, eta hor zut artean topaguneko turno txarrena jate zitsuana. Hasi zinean jarraien, da jarraitu zenduan askatasunan zeudenian. Eta librada bat edo beste eitxe ziguzun bebai. Eta ni badaukat, behin rekorduan, zelako, bueno, mala letxez dut esango, baina zela itxoin ziguzun topagune batetik hanbueltan, turnorik txarrena jan eta gero, nola hartu zenduan furgoneta, nire furgoneta hartu zenduan orduan, bete zenduan dana motxilaz, topagunean geunden guztiak, eta asko ginean gero eta gehiago ginealako. Motxila pila bat, eta tokau zitzaizun karretera gelditzia. Eta, buenos días, señor agente. Eta pare ahí y abre el maletero, eta pikoloari isa gainera jauzi zitzaizkion motxila guztia. Pikoloarek ezek isan nun sartu bez. Bera urduri eta zu kezurretarako ezinan inoiz abila izan da. Nada, mi novia, que me ha dicho que traiga las mochilas, las suyas, la de su cuadrilla, que está en el topagune. Ordurako kontrolauta baldin bazeden, ordutik gana aurrera la jodiste, gehiago kontrolau zizuten. Eta harre egon zinean, kriston, entre irribarre eta mala letxe horrekin lanbroan
Lanbroan gure zain, motxilak emateko eta bronka txiki bat botatzeko hurrengoan ezen dola olakorik anengo, ordu erdi baino gehiago bizizutelako karretera eskina aretan, beste behin gehiago, ez? Eta guzti horregaitxikan katalo, maitxe zaitxugu. Osea, erakutsi diguzulako zedan herri bat maitatzia, eta erakutsi diguzulako zedan herri bat eraikitzia. Eta horretan jarraitzuko dugu, hemendikan aurrera bai, horretan jarraitzuko dugu. Azken finean, iruditzen zaigulako zuri inaldizugun omenaldirik onena borrokan jarraitzea dela. Borrokan jarraitzea dela, bere garaian hartutako erabaki berdinetik, Euskal Herri independiente, sozialista eta feminista bat eraikitzeko. Eta horregaitxikan jungo gera, gaur Donostira, eta horregaitxikan urtengo gera Azaroako 30 greban, horregaitxikan herrixan bebai dauden gauza guztietan parte hartuko dugu. Zuk merezi dozulako, guk merezi dugulako eta badakigulako azkenian garaipena lortzen dugunean hori izango dalako zuretzako omenaldirik onena. Eskerrik asko katalo eman diguzun maitxasun guztiagatik, zauden tokixan zaudela, eskerrik asko gure bizitzan parte izatea gaitxik, oso klaru daukagu, ez baldin mazinan bertan izango, gu ere ez ginala igualak izango, eta guzti hori zure gaitxik handa. Abesti haue jotzi ez da hain erreza. Hau da, una inventada de Baina katalorien beste gustatzen gagon zutagar, azkenean zutagarren kanta jo behar. Jaio ginen bai, uda baten erdian, urtea pasa. Ta berdinetan gaude, ez esan inoiz, bukatua dago, ez inoiz pentsa, bidea amaitu da. Nik ez diat inoiz esango, iregin beharra zein den, entzu jendearen ahotsa. Jotake irabazi arte, zutagar borrokan gelditu bari. Jotake gogorretxaiari, zutagar eten gabe gautagunez. Jotake gogorretxaiari, jaio nintzen bai, guda baten erdian eta morruan. Izatu gurasotzat iritsiko da, egiaren orduan egindakoa, ordaindu beharko dute buru barruan. Daukakatez lotuta eta morruan, izatu gurasotzat ezin konpondu, hainbat eta hainbat kalte egindakoan, ordaindu beharko dute. Inoiz esango, iregin beharra zein den, nik aspaldi eginan aukera. Jotake irabazi arte, zutagar borrokan gelditu bari. Jotake gogorretxaiari, zutagar eten gabe gautagunez. Jotake
gure txaiari. Jotake irabazi arte, jotake irabazi arte, jotake irabazi arte, jotake irabazi arte. Goroskaldirik saskatuta! Bueno, eskatuko dizuet ekitaldian parte hartu duzen guztioi eskenatuko igotzeko mesedez. Deno dakigu, gure kideren bat joaten denean, ze nolako utxune duzen digun. Eta deno dakigu baita utxune handiena, haren hurbilekoenek jasaten dutela. Horregatik, ekitaldi amaiera honetan, Bitxori aipatu behar dugu. Bere izan da, beti jaiotzatik izatez, Kataloren babesa, beti haren alboan egon dena, eta Kataloren makulua behar izan duenean. Zatoz Bitxori, gure gana, guden hon besarkadarik handiena jasotzeko. Katalo txori askia izan zen, eta txori askia ezin ba. Egoak moztu. Egoak ebaki bagenizkio gure izango zen. Baina horrela etzen gehiago txori izango. Eta guk txoria genuen maite. Elkarrekin abestera gonbidatzen zaituztegu denok. Ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite.